Kaixo, Mikel, gogoratzen zara nitaz? Ekinen naiz? Kaixo ekine, bai, gogoratzen naiz, nola aztuko naiz ba, oso gustura egon nintzen. Ilargi ere hortik aldago. Hemen nago, arazorik? Ez, poste naiz zu erentzuteaz. Ai, zelotxagabea garen, ez dizkizu gure laguntxoak aurkeztu. Hemen dago, Oil Aia. Kaixo, Mikel, Oil Aia naiz, eskuak olioz bustiak ditut, zure gorputzeko korapiloak askatzerik nahi? Bela Rivero, bai? Hombre, Sánchez, bai, kaixo, Pello, bai. Zer? Hauteskundeak uztailako 23an? Pello, Madalena direla horeretako jaia kuadrilen aguna. 1500 pertsona. Mikel laguntxo berri bat aurkeztu behar dizugu. Hau da, Añarbe naiz maskurila bete nahi alzo. Bizkarra blaitzia. Bai, ni gauza berria probatzeko preste. Ez dakizu zeu sen gogorra duen. Kasualidadia gaur, pinago saluet, eta naparroako zain zure. Zego xua. Ze ongi lastima olioa eta ura ez direla nasten. Ja, ke pena. Joen eskak, baina hau festa antolatu dia zuena, ez da? Ai, zuregatik edo zer gauza potxolito. Bela Rivero bai esan? Hona egin zeitet? Bota. Honekin? Bota. Ta paper guzti hauek bai bota? Bai, bota ba. Venga. Honekin? Bota. Aixon, baina nola botako dezu hori, hasieratik dago hemen da? Ta, oain zertarako derdenik ba. Bota. Bera, zuk hartuko ez baduzu, nik hartuko dut, etxerako. Bida ze aurkitu dut, Garaziren puzleko azken pieza. Ua, txabal, zitxuzia. Eta sarrera honekin honezkero ez dago aurkezpen handien beharrik, ezta? Ez da pentsatu ere, azken aldi honetan gehien jartzen ari garen abestietako bat. Eta kasu honetan, despedida kantua gainera. Despedidak asko eta era askotakoak direlako. Gertuenekoa, gero arte, baina tira horrekin batera, datorren urtera arte, berriz arte, edo zergaitik ez, agian baite ere, inoiz arte. Bueno, hori da talde honen izena, inoiz arte eta abesti berria, agur eternala. Musika gabe igual,
Hobeto, ez? Ez, abeste hori oso ederra da, eta bida, talde hori nuen ez dautzen. Ni giroa alaitu nahian minen, baina, bueno, venga. Nesken du? Bueno, irratia ere jaso egin behar dugu, ez da? Ai, Teta. mira. Horrela danak leku berberean daude? Horrela ez dugu inoiz amaituko. Venga, neskak! Ai. Goi korreban hori gero eta horilagoa da, Ui, hori lehen ere bazegoen? Neska, orban horre bizitza osoa dara ma hor. Bai, hori ni baino zarragoa da. Horregatik da lokairuan merkeagoa, Bai? Ba, enon segula ikusi? Ba, beira, perspektiba honetatik, duela egun batzuk ekarri zenituen piruleta horiek gogorarazten dizkit. Zer esan nahi duzu, hor korban lizun horrek nere aluaren antza duela? Bai! Hora esatezula, bai, badatz pixkat. Baina ze aluta, ze piruleta. Hasi honez altzago atzen eiderke ekarri zituen piruletaiekin. Jakina, oso goxua zuden gainea. Eta, ze forma zuten? Bazagit, normalean bihotzak izatea, eta horiek egila da, arraro xamorrak zehala. Bain gustora eta goxo zupatu zenituen piruleta haiek. Eiderren alua ziren. Zatezu. Bueno, isildu gai, Bueno, favorez. Ze asun, ez dezu sinisten. Ba, hemen daukazu molde originala. Lotu galtzaiek derrepentian, Gaixo, emakumea, ez du zer berririk Ez ikusiko. baina sinisten dizut, eta igual ipurdiko katarrua edo harrapatuko eso. Jakin izan manuen ituen xorrotik erateako, Asul, baina zu izan zeinen gauza berria probatzea gustatzen zaion horietakoa. Ja, baina gauza bada, ba, egun batean kafesnia eta hurrengoan ba, ebakia eskatzea eta beste bat zure aluaren piruleta jatea. Ai, zin, usintia, Da ni pentsatzen nuen, ba, igual, ba, beruagatik deformatu zen. Me gustaro konturatu zinela, hain gustora zia traka, eta traka, eta traka. Ai, ze pena, hau bukatu ingo dala, ez da? Ea, ze beste lanetan uste izuten nola zure lankidearen alua. Ba, molde gehiago ditut, nahi duzuenean geratu, eta egingo dugu aludastaketa bat. Eider, baina nola egitzen dituen? Ba, tita egia esan, bida, eskuak horrela jarri, silikona bota, gero... Eta, bueno, gero moldean karameloa bota, makila jarri eta oztu arte itxui. Bueno, ba, nahi egun naizan eta antxiongo naiz, eta egun horretan ez kafesne eta ez zebaki, utxa eta doblea. Berandu da, bi? Ez dezu hartuko? Ez du merezi. Asu, nola ez dugu gure azken deia hartuko? Ondo?
Belarri bero maizan. Kaixo, Mikel naiz, asun? Epa, Mikel. Asunez, ez dago. Baina zen nahi zenuen esan lasai. Ba begira, Irumusean ibili nintzen behin, eta horrelako zerbait nahiko nuke. Ba, zorteko zaude, ze gaur eskaintza berezia dugu zuretzat. Irumusaren ordez, talde ekintza beroa izango dugu. Ta betiko tarifa berean? Bai, lasai, plusa etxearen kontura. Oso ondo, eskerrik asko. Kaixo, Mikel, gogoratzen zara nitaz? Ekinen naiz? Kaixo ekine, bai, gogoratzen naiz, nola aztuko naiz da. Oso gustura egon nintzen. Ilargi ere hortik aldago. Hemen nago, arazorik? Ez, poste naiz zu ere entzuteaz. Ai, zelo txagabea garen, ez dizkizu gure laguntxoak aurkeztu. Hemen dago, oi, aia. Kaixo, Mikel, oil aia naiz, eskuak olioz bustiak ditut, zure gorputzeko korapiloak askatzerik nahi? Kaixo, oilaia, bagia esan azken aldian gerri buelta hau pixka bat gogortua daukat. Hori lehen xago esan behartzen egun moñoñito. Gu hemen gaude behar duzurerako prest. Aurrekoan oso gustora ibili nintzen, zure melokotoizko ipurdian barna. Oh, zederki, bueno, ekine ba, esternokleidomastoideotik hasiko gara, baigoitza alde banatan pixkanaka belarriak laztanduz. Ai, zein gustura egingo nuken kosk belarri txorta. Bai, egin beldurri gabe ekine, egin. Ta guzte, hemen daukagu arroxa, ez du hitzik esaten, baina hemen dabil usainea. Ze ondo. Aspalienuela, hain mesape basatia usaintzen. Zein, nirea? Ez, nirea, oraindik ez du nire burua aurkeztu, Rebeka Fereka naiz. Bale, ados, barkatu Rebeka, ez nekien hainbeste ginenik eta... Etzenekien hainbeste ginenik, gure lantaldeak ez duetenik. Besapeko usainik ez dut probatu oraindik, zurea gustora gozatuko nukenik. Ufa, ez nuen espero poesiak norbait hainbeste berotu zezakeenik. Ai ama, zederra. Hor zaudete? Bai? Kaixo? Bai, barkatu. Poesiaren usainak berotuta arroxa daukagu erotuta. Ai, Mikel, ezin nuen gehiago jasan. Zure gorputza usaintzeko irrikitan nengoen. Gustora zabiltza? Ni oso pozik, bai, zuek? Bai! Zertan aizeate? Ui, añarbe animatu zaigu. Ai, Mikel laguntxo berri bat aurkeztu behar dizugu. Hau da, añarbe naiz maskurilla bete-betetak nahi altzu. Bizkarra blaitzia. Bai, ni gauza berria probatzeko preste. Ez dakizu zeu zen gogorra duen. Kasualidadia gaur pinago saluet eta Naparroako zain zuri. Ze goxua. Ze ongi lastima olioa eta ura ez direla nasten. Ja, ke pena. Joen eskak, baina hau festa antolatu dia zuena, ez da? Ai, zuregatik edo zer gauza potxolito. Lumatxoak olesak egiteko oso aproposak dira. Ai, zer da hori? Ondo zaudete? Mikel, ze mouz. Eta orain hartu arnazat aguantatu, venga. Neaz bizot jarri zura dira biztatxo bat, venga, jarri, hola. Aguantatu. Eta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eskerrak. Nire azken atxa bota behar nuela uste nuen. Joen, eskak, ze, Bakarrik utzi nauzuen Mikelekin. Ez dizu ikusi nola jarri da nau? Baina nik banekin primeran zeola. Eiderrekin zinon da. Bai. Oi, ama. Bai. Bueno, berriro jarri beharko gehiago biltzen, ezta? Bai.
eta puntuan hasten bagea zer? Zer du da? Minutu gutxi. Vale. Gero ni hortik hasiko naiz. Hortik. Zein dezu azkenien lorontziarekin? Nik emango etetxa. Puntuan. Venga. Vale. Hau. Botatzeko. Ez, hori ezin da bota. Nik ezak izerrati duzunain kutxuna hori, maskor bat besteik ez data. Ja. Baina Maria Jesusek ekarri zidan, Lanzarotetik. Bueno, beak esan zian, Lanzaroteko ondartza bateko txoko zoragarri batetik hartu zuela, baina nik badaki. Aeroportoko zuben erdendan erosi zula. Baina, alere. Kaixo, zemuz ekipo! Hemen gabiltza lan talan amaitu ezinik. Bai, ikustet. Garazi, ez dakitzula ze aurkitu dudan. Petxa! Bueno, utzi eskuartean daukazuen guztia, eseri hor eta itxi begiak. Begiak itxi. Nik ez ditut begiak izten ez da lotarako ere, Lasai, neska, ez dizut oskarik ingo. Itxi begiak. Hala, zuk ere itxi, Hala. Ez egin tramparik, itxi begiak. Itxi. Ere itxi dituzue. Bai. A ber... Ea. A ber, ontxe ikusko dezue. Ai, emazibit. Iru, bi, bat, ireki begiak! Eta hau? Hoxe, Bela Rivero aurrera doa, lanean jarraituko dugu neskak. Noa, iritsi nahi dezu. Bai, orain arte itxu-itxuan egon gea. Lokalik gabe lanik egin ezin genuela pentsatzen. Baina azken finean, telefonoa da gure lantokia. Ez dakit, teknologia berriak eta ni... Lasai, oso erretxa da. Bezeroak betiko zenbakira deituko du. Zuk asun deia jasoko dezu, eta ondoren beti bezala gure telefonoetara bideratuko dituzu. Listo? Baina, mesedez, eman aukera bat. Begira, casting bateko jaran zaudela. Edo telebista ikusten naizeala? Badeia jaso dezakezu. Edo zuk, Eider, ikasten naizeala ba. Jak. Neri ena asko konbentzitzen. Mikrofonoak ezin dira itzuliz, kaxatik atea ditut zuei sorpresa emateko. Jo, hori abixatu egin behartzen nuen. Dirua botetik hartu dez. Baina, a ber, boteko dirua... Botetik hartu ez zela. Baina baitan jatzen
zuek ere horrela altzabiltzate? Aspi, linea erotiko bat patentatu behar duzu zuek ere? Ilustrabero bai esan? Hola ese gabiltza, atera kontuak. Kaixo, Mikel, gogoratzen zara nitaz? Ekine naiz? Kaixo ekine, bai, gogoratzen naiz, nola aztuko naiz ba, oso gustura egon nintzen. Ilargi ere hortik aldago. Hemen nago, arazorik? Ez, poste naiz zu ere entzuteaz. Ai, zelotxagabea garen, ez dizkizu gure laguntxoak aurkeztu. Hemen dago, Oil Aia. Kaixo, Mikel, Oil Aia naiz, eskuak olioz bustiak ditut, zure gorputzeko korapiloak askatzerik na? Aspi esan dut, Ainara Azpiazu aduriz. Goazen pixkat ezagutzera lehenago. Sormena nire ogibidean aplikatu behar izan dut ez bakarrik marrazten detelako, baizik eta hau nola aurrera atera, hori bera ere izan da sormen prozesu bat. Ainara Azpiazu aduriz naiz, Aspi, eta ilustratzailea naiz, dula 10 urtetik ona. Ainara Azpiazu aduriz, orain bai, kaixo. Kaixo. Ongi etorri. Gabon. Ilustratzailea, komikigilea, garrantzitsuena, hernaniarra, eta garrantzitsuena, eta sorgina pixka bat ere, bai. Denetarik zea emakumea? Bai, bueno, sortzia beti gustatu izan dut zait eta hortxe gabiltza. Zure burua nagusitzat ilustratzaile moduan? Bai. Bueno, ilustratzaile, muralgile, komikigile, hor ibiltzen naiz. Bueno, irudiakin komunikatzen. Irudiarekin komunikatzen, guazen gehiago ezagutzera. Arte derretatik nentorren eta ez zidan konbentzitzen artista ez nun bat egiten, ez nintzen eroso sentitzen kontzeptu horiekin eta bilatzen aurkitu nun ilustrazio kurso bat, godatzen naiz Segovian, eta areaino junitzen asteburu bat. Justo nere urtetan zan da, orduan esan nun, nere buruai oparitu ingo jo kurso hau. Eta derrepente esan nun, hau da nik nahi detena, hau da nik nahi det marrazkia eta nere mundu plastikoa hola bideratu. Bai. Eta hemen ari ginean bitartean xaxa hitz egiten da, notizi tristea, izdet, esan dugu eta esan dugu, haze galdera egin behar niona. Xaxa zan munduko katu mimosoena hola hartuta, hola paparra botatzezun da dana eta... Baina, bueno, bai, Zubietara Naparrora eraman genuen Inatzuko pixura junginalako eta... Eta, bueno. Beste destino bat. Beste destino bat. Einotzu, guantxe esan duzu, hernaniarra esan dut hasieran, eta bapatian kontu duz, Einotzukoa, bat emata serretu zait, seguro. Einotzu Republika Independiente. Aldaketa ere, han lasaiago akaso zure sormenerako? Bai, bueno, beti gustatu izan zaizkit, hola, bueno, ni Andre Kalekua naiz, plazakoa praktikamente, Andre Kale bigarrenekoa naiz, eta gero nire etxia bilatzeko garaia etorri zanean, lehenbizi portua junitzen, han 8 urte nituen, Hernaniko portun, eta Hernani portua daka, bat ez baldin baki. Gaurzen bat gauza izaten ikasten Hernanin inguruan. Eta, bai, Lonja izeneko etxe bat ere, badu. Eta hanin nituen 8 urte, geho Igeldon beste 8, eta geho Igeldotik muitzeko txanda etorri zanean, berriz ere noa, eta Inatzun aukera bat sortu zen, da, bai. Nomada totala? Bai, bueno. 8 urte, gero espero dut bain Inatzun gelditzia. Zikloak 8 urtekoak izan ohi dira zure bizitzan? Badirudi bai, ez den Nikola elegitxu, baino bai. Hasieran, hasi gaitezen, esan duzu irudiekin komunikatzea gustatzen zaizula. Noiz datorkizu? Hau nik uste jaiotzez izaten dela, ez da txikitatik baduzu olako sormen hau daukazuenak, betianik duzu, Bai, nik uste bai, ez? Bueno, badaukat argazki bat, 2 urtekin atetzen naizen nahi amarguekin. Egila da gura mazanak lan itezula hemen Donostian, zehon nerekan izenazun denda bat, eta material asko zuten artistikoa, eta planoak eta egiten zituzten, oso denda dotoria zen, eta handikan ekartzen zizkian oparitxuak askotan, eta horrek ere piztutze zian. Da, gero etxian ere bat zeon, familiko korronte, bueno, bi familitan banun eragin artistikoa batetik eta bestetik, eta hori eta marguak, eta goguak, hortikan. Hortikan gogua. Orain ikusi ditzakegu, besteak beste zure muralak ere hainbat tokitan, ez da, Usurbilen, Hernanin badituzu, lekutxoak. Bai. Azkena Getaian nuen, Hilerrin, eta
arekin egusta galditu nintzen, da, bai, ondo, pozik. Balda lan kutxunen bat daukazuna, zuk egindakoa edo denak dute, Bueno, zatitxo bat. Tilosetakoan etzako simbolikoki oso politia izan dut zan. Nire herria da, eta Andre Kaldekua naiz, gu frontoian asko ibiltze ginen, umetan aspertze ginean da, eta, bueno, pues ez dakit. Gaina gu etxe familiar batean bizi ginen, atxona monak, atxona narreba, izeba, ez dakit, horti pasiatze zuten asko, negurasuak horko dantzaldin ezautu zian, eta gehonik zenba denboa pasadeten Tilosetan. Hernaniko dantzaldin ezautu zian gurasoak? Bai, garai batean iten zian dantzaldia itan ezautu zian, eta gero beti esateiet eklipse eunen batian izango zan zen, diferentiak zian. Eta geho, bai, geho ja nera bezaretik aurrea, pues ja beste erabatea, egon nintzen pasade denboa Tilosetan da. Bueno, bai, zu ere dantzaldietan esan nahi zen, bai, hoi da, dantzaldietan. Beste erabateko dantzaldietan. Eta bai, netzako toki kutxuna dut eta hor nire obra bat egotia zoragarria da. Bai. Gaina hemen adierazi nahi dugu Tilosetan, esaten dela ez Tilosen, ez da? Zeleno gara hitz egiten da serretze gintun esatea Tilosen. Orain euskaltzaindiak agian esango du Tilosen dela, baina berdin zaigu Tilosetan esango dugu. Tilosetan da. Euskaltzaindia apuntatu hau, Tilosetan. Apuntatu hau. Eta orain, zertan zabiltza esan duzu, murala oraintxe, Getarian, baina zer gauza dauzkatzu eskuartean? Udalak berritzeko aukera eman zian, eta, ez dakit noiz izangoan, baina espero dut laizter jartzia horrekin, eta bestela nabil folieto txikiak, Azpeitiko udalantzako proiektu batean, nire proiektu personalak, iparraldeko argitaletxe batek ere liburu bat eskatu dit, eta hola, aurten bai hartu dut martxa jeisteko urtia bezala, eta gauza gutxillo nahi ditut eta mimo gehiokin. Ze azken urtean utzi azalari nun, Maialen Lujambioren bertso batzutan oinarritutako novela grafikoa, eta arek hartu zian energia asko, eta gero Maite Larburun bideoklipian ere oso gustua egon du nintzen. Eta honek igual hau errexoi nun etzan hain luzia, baina bai sortu zait bide bat edo linea bati segitzeko gogoa eta asko nire baitatik sortzeko gogo bat, eta hortarako denbora behar da, eta askotan merkatuak eskatzen dituen ritmoak ez dira honenak. Ez dira honenak. Olakoa gauzakiteko, eta ordu nahi naiz beste modu batean. Tempusa zuk ezartzen. Esan duzula arrailak, iruditzen mazaizue arrailak ikusko dugu, Maite Larburuna, ilustratzailea bera, altxorra, benetako altxorra da. Abesti gogorra bezain erreala, ez da? Besteak beste hor kontatzen duen historia ere emakume baten bizitzaren nondik norakoa. Ez gaude gaina garai honenetan ikusteko emakumeek berriz ere behin eta berriz jasotzen dugun violentzia, indarkeri matxista. Aste honetan bertan izan ditugu, azken egunetan Orio eta Gaztizko notiziak, albisteak, gogorrak, lazgarriak. Beraz, horrelako abestiak ere ze garrantzi duten pixkat adierazteko histori guzti hauek, ez da, eta ilustratzeko aukera izateak? Bai, azken asteko gertakari hauek izoztu iten dute arima, ez, pixka bat. Eta bai, hemen ere ikusten dana da, Maiteren amonaren historioa da, baina nik uste zenbat etxe, familia edo zenbat emakume bizi izan duten olako historia gordin eta gogorra, eta hori ere pixka bat argitara ekarri behartzan, eta hilekoari ere bere omenaldia egin, azken batean. Bere omenaldia, ez da? Bai. Oraindik ere isilean ematen dalako eta lotxaz ematen dalako gauza bat, esan du oso ondo Aspik historia nondik nora joan ez da emakumeak, beste baserri batera eramaten dutena, laneako edo ezkontzeko, edo dana zelakoan, ze garai baten baserrin, jende asko, janari gutxi,
goazen banatzea eta kasu horietan askotan emakumeen kasua izatezan horrelako asto moduan eramaten gintuztenak, ezta? Eta gure amonak, ez hainbeste. Baina, bueno, eta Aspi, lehen esan dugu, Belarri Bero, eta zuk esan duzu ilustratzaile Bero, nahiko prekarioa ere zuen lana, ez da? Esan duzu, deixente lan izan duzula, tempusa jetxi behar dituzula, baina betikoa zenbat aldiz, esan ote dugun saio honetan, zenbat, zea berastasun daukagu gure munduran, kultura munduan, sormen munduan, ze prekarioa dan dena. Bai, nik beti esaten den, nire ustez Euskal Herrian kriston talentua dago, eta ez dago hori eusteko infrastrukturarik. Orduan, azkenean bakoitzak alduen egiten du. Nire autua oraintxe izan da, estres askorekin ibili naiz, eta, bueno, azkenean soldata arrunt bat ateratzeko edo gure gizarteko mailan segi ahal izateko, etxe bat erosteko eta behar dezu jarraitu maila bat oso bizia eta estresantea askotan eta bueno, gora bera asko dauzka bizimoduak eta bai oso prekarioa da, baina bueno, nik uste dut horren ardura handi bat ere badutela instituzioek ez diotelako garrantzirik ematen gure sorkuntza propioa eukitzeari eta, klaro, bestela konsumitzen ditugu, beste toki batzuetan ekoizten diren gauzak eta gure imaginarioa ere hortik bir sortzen dugu eta, bueno, iruditzen zaite hemen badagola nahikoa talentu aurre egiteko. Zenbat aldiz esan dan, ez da? Hemengo sortzaileak, hemengo talentu guzti hori nola bideratzen dan, edo nola dagoen behartua kanpora jutea. Estatura izan daiteke Madridera edo, Estatu Espainiarrera, edo Europaldera edo Urrutiago. Hemen Bai, hemen oso gogorra da. Nik ja 15 urte egin ditut, hori hilabetero nire autonometako kuota patzen eta oaintxe, bueno, gauza beste erabatea egin nahi ditut, ez dakit nondi joko deten, baino iruditzen zait ez tetelan hainbeste. Bueno, baita ere, nik asko hartu nun garai batean, militantziak hasi bezelan ere lanbidea, ez? Nahi nuelako Euskal Herriak eukizitzan bere sortzaile propioak, ez? Eta erronka bat izan da urte luzetan, baina orain, bueno, konturatu naiz, bueno, ez dala hori bakarrik eta gauza gehiago behar direla ere. Bai, eta sortzen segi nahi dut, eta badakit nola nahi duten sortzen segi, eta orduan biderik erosoena bilatu nahi dut hori hola izan da dien. Zer da sortu nahiko zenukena? Bueno, nahi dut pixka bat, barruak eskatzen didana sortzen segi. Betiko nik badauka tildo bat, ez? Nire bizitzako zutabe diren gai batzuk badaude, natura eta feminismoa, eta, bueno, euskaldun izatea bera ere bai, eta, bueno, hortik nahi dut segi sortzen. Herri tradizioa ere oso interesgarria egiten zait. Bueno, hortik nahi dut. Eta ja, bueno, badauzkat proiektuak eta beti ari naiz. Proiektuak, oraintxe ez dakit, nire propioak 3 edo 4 dauzkat hor. Beti ari naiz egiten ezin diot horri utzi. Eta gu poz-pozik, proiektu pila dituzulako, baina ekinek baditu galdera batzuk ere zuretzako. Galderak ikertu egin dugulako, Aspi. Zer da xerri-xerri bat? Kontatuko diguzu mesedez, hemen estatuko sekretua, kasiko gara aireratzen. Galdera azkarra trampa, zer da xerri-xerri bat? Zuetani xirri-xirriak egiten aritu ginean garai batean. Eta hortxe utziko dugu eta esango duzu, jakin minez geratu gara, bai, hori baitzen helburua. Izan ere, Aspik aipatu digu, beste galdera trampa bat, Tilos edo Ezkiaga? Ezkiaga, ez, mesedez, ez. Euskaltzaindia, non Aspi aurrean han. Beraz, aizue, Tilos, askorentzako ziur Euskal Herri luze zabalean sagardo tegi supertemporada txikitzaile horrekin lotuko duzuela, baina Tilos ezagunak dira, urte luzez Hernaniarren bilgune izateaz haratago, gazte askoren bilgune izan delako frontoia badu, Elizako horma ere bai, ez Eliza barrura sartzen ginelako, baina tira guazen Tilosetara. Ainara Azpiazu, Aspik, Hernaniko Tilos plazan hartu gaitu. Eta Ainara Azpiazu Aspi ikusi duzue, hor frontoian barrena, baina zergatik ekarri dizkizuegu irudi hauek, ze oso kutxuna duen tokia da, eta Zuaizti inguru horretan bada, baita bere sinadura, gainera horma osoa betetzen duen sinadura oso maitea duen frontoiaren atzealdean gainera. Hemen egin nuen mural handi bat, niretzat toki hau
garrantzitsua da, Andrekalekoa naiz, hemen ondokoa, eta ordu asko pasa izan ditut frontoian jostatzen, eta ilusio handia egiten dit, hemen egindako mural bat eukitzea. Disiplina esan genetzake propioa baduela, baina sorkuntza anitza, eta horma irurietara indako jauzi hori, ikusten duzu bere kutxuna den toki horretan, baina usurbilen ere aurkitu ahal izango duzue. Aizu Ainara, Usurbilgo horma irudietan gainera elkarrizitza bat Zumeta berarekin, ez? Eta, Judas Arrieta, gehiago ere badira, baina akaso horre bizitza berri bat edo gauza berri bat deskurritzen ari gara hiritarrak, herritarrak eta akaso udalak ere, izan daiteke oraindik ere asko urratzeke dagoen bide bat? Bai, nik uste udalak ere ari dela pixkanaka hortaz kontuatzen, ze gero azken eskaria ere Getaiako udaletik etorri izan, eta hor adibidez Usurbilen ibilbide bat ere egin du udalak, eta badago muralen ibilbide moduko bat, gero Hernaniko udalak ere aukera eman zidan berritzeko murala, pixka bat lizunak eta hartuta dagolako, eta struktura txiki bat jarrita lizuna berrizateatzea ekidin daitekelako, eta ikusten dut ere dena ari dela pixka bat egokitzen edo errestasunak ari dela sortzen muralak egiteko. Pentsa, Getariko udala hain ausart, hilarrian ere, ez? Horma irudiari heldu diotela. Gauza berria dira. Bai, nik ere pixka bat hasiera, baina oso gauza ederra izan da, ze gauza intimoa da, txoko intimo bat jarri dute fosa moduko bat zuten, eta ezurroiek nunbaiten jarri behartzean, eta egin dute gogoetarako ere txoko txiki bat, 2 metro karratu dira, ez da gehiago. Baina jendeak hor badauka bere tokitxoa bisita egiteko, eta paretoietako batean mural txiki bat, baina mimo handiz egin nuen, eta pozinago, zaila izan zen gaia berare zaila dalako. Pentsa, hilerriarekin gainera humoro ikituarekin aipatu dut, baina pentsa oraindik ere badirelako hilerritatik hainbat eta hainbat ehunka, ez izen, ez leku eta duintasuna emateko modua ere bada horma gris horiek ilustratzea eta kolorez bizia ematea. Bukatze aldera, aurkitu ditut eta sare sozialetan ikerketa pixka bat egin da, ze badakit ala etortu digulako Twitter kontuari ere nola baiteko erreparoa badiola, baina arrastoa jarraitu ezkero, besteak beste aurkitu dituzue, Usurbilgo ibilbide honetako irudia hainbat. Baina aurkitu dugu baita ere, eta pozik gaude horregatik, Ainara Azpiazu animatzen da gainera, hainbat solasaldi, mahai inguru, sortzaileen pixka bat, sorkuntzaz aritzera ere, eta euskaraz aritzera ere ikusten dugu animatzen dela. Eta ikusi dugu Bilboko Azkuna zentro honetan besteak beste, mangari buruz hizketan. Aizue, Hernanitik Tilos hasi gara ikerketa lan honetan, eta halako jauzi egin dugu, eta aurkitu dugu Japonirara euskara itzultzen aritzen den emakume itzultzaile honek nola aipatzen duen manga zer den japoniar ikuspuntu batetik, baina euskaraz. Buruz, beti zerkan esateko, ez? Orduan, nire esaten zian, aizu, manga irakurtzegutan, manga ona aukeratu behar duzu, hori esan dezan. Orduan, galdetu nio alteri, zer da manga ona? Eta orduan, iguraiteko esan zuen, manga ona da, bai neskentzako, bai mutilentzako, bai gaztentzako, bai heldentzako balio duena. Baina manga on hori, bere aidek aipatzen zioten manga on hori, guztientzako ona den hori, adibide gisa ere ekarri nahi izan dugu. Daragoi bola, manga euskaraz, ona ote zen guztiontzako garai hartan ustez guztientzako oso gauza berria eta ona zen, baina zait gaur ikuspuntutik zenolako balorazioa egingo diogun. Ez dauka inongo mugarik eta nik aldegin nahi nuke hemendik. Benetan gogorra, sarta bazara inoiz ez gera begira.
nano. Nahikoa da, Nahikoa de. Nola zan bukaran lari laro, beste lano. Beste lanen, zure ez daukazu maitasuna emateko tartzekoa da. Baina galdu baduzu, nekez lortuko duzu, ta orduan azu, bihotzez maitezetu. Bueno, ya está, nahikoa da. Nahikoa dugu, hemen uzten baiet, zea, Eurovisionea badikoa, zea, politagoa da. Ez diate kasorik egiten! Ez oso ondo, oso polit zoazte, oso polit zoazte. Lagarren amarkadan, orduan euskaraz beste, izarretako gara euskeraz, dragoi bola, beste gare batzu zian, Ekoizpen askoz gehiago egiten ziren euskaraz, eta bikoizten ziren askoz gauza gehiago euskarara. Hori ere, hausnarketa txiki bat egitekoa. Hoizema meloi dauden irikitzeko, eta hori bikoizketarena... Meloitegi bat irikiko dugu. Hai beste meloidikera gara da. Meloiden da bai esan. Meloiden da bai esan, da bestela bikoizketari gabe amaika daukazu, euskara hutsan, hori ere bide bada. Beno, en fin, Aizpi, jarraitzen badugu, meloiak iriki eta hemen meloiden da bat jarriko dugu. Eta, bueno, nahiko meloi bat ditugunez oraingoz. Esegi txistoik egiten, Pixo! Meloietaz ez dugu hitz egingo ja. Ez que petizio zerrin berremakume hori. En fin, Aizpi, plazerra. Bueno, esan berrion, noiz etorriko zea berriz ere, suposatzen dut, tanta hotz hori edo gota fri hori eroitzen ez bazaizue inotzura, ze kaiaken entrega beharko zara. Biloakin etorriko naiz eta listo. Biloakin etorri eta listo. Gainera, San Antoliñak oantxe inotzuko festak. San Antonioak inatzun. Eta gero San Juanak, eta gero nahi dunak Iroldo San Pedruak. Eta gero Santa Isabelak eusurbilen, eta ez da gehiago esango, ze parrandera bat naizela emango, eta... Ikeragarria da, hain laikoak izateko... Ez da parrandera... Baina kontuatzen izatea hain laikoak izateko ze ondo dakizkigun santo guztiak? Hori ere, beste puntutxu bat. Aizpi, mila esker. Plazerra, jarraitu sortzen, ze gu hemen ongo era zure arteaz gozatzen. Mila esker. Eskerrik asko zen. Zer nahi duzu esatea? Gai asko egon daitezkela, azken egunetan, baina bakarra edo bakarrenetarekoa daukagula ahotan. Zein? Beste noski indarkeria matxista berriz ere, Gasteizen gogor jodiguna. Hortxe izan da beste ere hilketa matxista izugarri ikeragarri bat, eta horrekin batera ere, noski hauteskundeak, baina beti ere ahaztu gabe lehentasuna duenari lehentasuna. Beraz, horrekin hasita, Miren, Maider, Eki, kaixo, ongi etorriak? Eskerrik asko. Esan da bezala, gero hitz egingo dugu luze eta zabal, baina atzetik aurrera hasteko, uztailak 23, ezakit oporrak bertan bera geratu zaizkitzuen, edo zer? Niri ez, baina uste dut aldameneko honek badula zerbait esatea. Ni berez, oporretan nindoan, nindoan ez, printzipioz noa egun bat lehenago hauteskundek asko gusta ez zaizki, baina nire burua ere ondo zaintzen dut ordune pentsatzet oaingoan korreo bidez botoa emango deula, iruditzen zait Pedro Sánchezen jugada brillantea. Kasi ez dugu denbora eman analizirik egiteko aurreko bezperako bozetan edo emaitzetan zer gertatu den, eta beraz ez dio eman denbora ere eskuinari edo Espainiako eskuinari puzteko atera ditun emaitzetan, ez? Orduan, gutzako zerrikeria handi bat. Naroa, ez aztu horretan gainera, oporraldi bakarrik ez, zubia ere badela. Zubia? Ze, lehenengo reakzioa, oporrak eta olako gauza bat, zein dihoa oporretan gaur egun, ze askok ez daukate xosik, oporretara joateko, baina lehenengo reakzioa ez, oporraldi garaian nola lan egin, ez? Bozkaren kontu hori pixka bat lan egite zerarekin, eta bigarrenik zubia ere badela, beraz, batzuk diote, akaso suizidio bat izan daitekela, ez? Bere buruaz beste egiteko katapulta bat, edo beste batzuk oso ondo pentsatutako jokaldi maestro bat, genialidade bat, eta 6 hilabetez bazetorren desgaste bat, ez? Eskuina bazetorren zapaltze ariketa bat egitera, bete-betean frenatu, eta ikusteke, ez? Jake, kanpainan hastekoak ziren eskuina eta eskuin muturra, egintzazue, baina ofizialki ez da.
Alata guztiz ere, niri iruditzen zait, bere lantaldekoak, bai bere gobernukideak, baina baita bere alderdikoak ere, haserre puntu bat edukiko dutela. Nik edukiko nuke. Bai iruditzen zait, Sánchezek erakutsi duela izugarrizko gerria, pinpan gau horretan pentsatu, erregeari deitu eta hauteskunde berriak deitu. Baina niri lantaldean sinisten detenaz eta uste detenez taldean hartu behar direla erabakiak eta horrela oso itxusia iruditzen zait. Zergatik 23an eta ez 24an egin hauteskundeak, edo igandean izan beharko du, berdin zait, 30ean. Bere gobernukidei eta bere alderdikidei ez esatea eta berez, behar bada horregatik ez naiz inoiz lideresa bat izango, baina iruditzen zait oso erabakiak ezin direla... Eta zaizu iruditzen poesia politikoa ez dela ein batean ere, hain zuzen ere uztailaren 18tik gertuen dagoen igandean hauteskundeak deitzea, eta nik behintzat uste dut, eta Usain Menak esaten dit, ez zuela 24 ordutan edo 4 ordutan hartu erabaki hori, baizik eta hori bazela A, B edo Z plana, eta gertatuko zenaren aurrean, inkluso ikusita eskuina ze puntutan dagoen, nik uste dut gaur egungo gobernu aparatuek, baita estatu kolpeak ere aurre ikusten dituztela, ez? Resuma Batuan orain erregina hil dela nola zen, zein zen hitz gakoa, esan nahi dut. Halako, ez, gobernu eta korporazioa, hori ez da, hitzgakoak, ez dakitzen izango zen oraingo honetan hitzgakoa, baina jarri martxan, ez dakit, Moncloa Power. Eta uste dut asmatu dula, ez dezagun aztu, eskubia prestatuta zegoela ospakizun handi baterako, eta ospakizun hori eten eta futbol taldeita gertatzen zaie ez, zure titula ezin dezu ospatu, urrengo igandean badaukazulako beste partida bat, horrelako zerbait egin die eta horrela, eta edabideak eta sistemaren alde daudenak Mediasetek Salvame kendu behar du ekainaren 23an. Iritsi dira programa gorri guztiak kentzera urrengo hauteskundeetan indar guztia jartzeko Sánchez edo gobernu progresista hori gobernutik kentzeko. Orduan, denbora kendu egin die. Ana Rosa Quintana jarriko dute arratsaldetan, ze polit. Bai, hori ere jakin dugu, kenduko dute espazio gorritxoa edo, telebistan gelditzen zen espazio irreverente hori eta jarriko dute sistemarekin bat egiten duen non hitz egingo diguten berriro ere erosketak egitera joaten geran egunean okupak sartuko zaizkigula, etxera delikuentzia izugarri godela, naiz eta gezurra izan. Bilboko EAJak ere egiten du, diskurtso hori horregatik esan du sistemaren aldekoak. Eta guri euskal instituzioi dagokienez Pedro Sánchezen albisteak, nolabait eragiten digu ere bai, ez bakarrik Nafarroan, ze oso arraroa gertatu behar da Asiron alkate izateko eta EH Bilduk PSN-eri babes esplizitua emateko edo PSN-ek behintzat eskatzeko. Zeoain ere aurreko nidazten nunez, EH Bildu jada badela alderdi talde homologatua, baina aldi beren ere ikusteko dago zenbaterainoko bazterketa egingo zaion, ez? Kanpaina honetan gertatu denez, kutsatua nola izan den EH Bildu, ikusteko dago orain ere kanpaina honi begira, ea baztertu egiten zaion eta ea ez, eta hor ikusiko da adibidez Durangon, Gasteizen eta Gipuzkoako Foru Aldundian EAJ prest dagon PPren babesa bilatzeko, esaten zuten irratian agian ez dute eskatuko, ez? Baina aurkeztuko dira eta eman dit aldekoa eta orduan Durangon, Gasteizen eta Gipuzkoan EH Bildu galduko luke gobernatzeko aukera eta jakintzazu ere Elkarrekin Podemosek ze bira egiten jokaldi egin dezaken. Hori egia da ikusi genuen hauteskunde gauean bertan alderdi desberdinetako bozeramaileak atera zirenean, besteak beste Egibar, Joseba Egibar, hemen Gipuzkoan, esanez, beraiek aurkeztuko zutela, Eider Mendoza, eta horretarako bide egingo zutela.
kontuak, zuk esan bezala, ematen dute Alderdi Popularrarekin. Orain adibidez Eusko Alderdi Jeltzaleari etzaio bide horria zaildu hauteskundei begira, esaten kontuz, ikusi dugu ze berakada egin duen Eusko Alderdi Jeltzaleak, ez da, eta abstentzioak, eta berakadak boto desberdinak jaso dituzte, eraman dituzte beste alderdiak, Alderdi Popularrarekin batzen badira, zigor asko ze handiagoa jaso dezakete uztailaren 23an? Ez zaila gustatu, deialdia, Aitor Esteban izan zen atera zana baloratzera Sánchezek hauteskundeak aurreratu izana, eta ez zitzaion bat ere gustatu, ikusten zitzaion euren kalkuloetarako ez dela egokia, ez? Erabaki behar izatea ekainaren 17 baina lehenago onartuko dituzten edo ez bozka horiek aurkeztuko diren edo ez. Baina okerrena da, justifikatzeko zatik legala da, zilegia da, osea, botu gehien jasotzen dituena da agintea hartzen duena, baina horretarako erabiltzen duten arrazoia edo justifikazioa ez da zilegia. Esaten dute erakundeen egonkortasuna bermatzeko dela, eta barkatu batzuek memoria dugu, hemen erakundeak egonkortasuna handien izan dute Franco agintean egon zen bitartean. Egonkortasuna ez da ezerren bermea. Beldurra ematen dizuena ez da egonkortasuna galtzeak, beldurra ematen dizuena da erakunde horiek hartu dezaketen norabidea ez dela zuen gogokoa. Orduan, hori esan zazue, beldur gera, eraman nahi duten, erakundea eraman nahi duten norabidea, ez delako gure gogokoa, eta horrela, baina egonkortasuna aitzaki merkea da. Osea, hemen egonkorrena, erakunde guztiek egonkorren egondu diren garaia, ez da bitartean ez gerrarik, ez altxamendurik eta ez zer egon, Franco agintean egon zen bitartean izan. Orain ikusten duguna Franco gogorarazten dezula eta seguruen aukera dagola uztailako 23 hortan bi bloke hegemoniko horiek estatalak ikustea, ez da? Ikustea eskuina, ultraeskuina, ikustea ezkerra gogorregi egiten zait esatea, baina ezkerra oso zatitua eta nola Otegi Juan Podemosena, Sumarrena, sozialistek, ni bandator Maiderrekin esaten iruditzen zaidala jokaldi maestro badala, gauza gutxi egin zitezken da egin dutena ustetala oso denbora gutxian. Ekinek esatezun bezala suizidioa edo ez, osea, rollo kamikaze edo... Hor dago totala. Nik uste dut argi eta garbi eskuin muturrarekin benetan akordio ardietxiko baldin badu eta Espainiar estatua involuzio fase batean bete-betean sartu, ez ezagun ahaztu 36aren aurreko antzerako egoera batean gerturatzen ari garen horretan, horregatik esaten nuen nolabaiteko poesia politiko hori puntu bat baduela, hain justu ere, transizio ondorengo fase berri batean murgildu garen honetan. Eta erakunde armatuari izateari uzten dion garai honetan. Frankismoak utzitako zauri horiek aitortu eta nolabait konpontzen hasi diren momentu berber horretan gertatzen ari dela guzti hau, ezta? Eta Brasilen bezala eta munduko beste toki batzuetan eskuinak bere arma guztiak honezkero atera ditu zenbaitzuk, baina erakutsi du badirela kapaz gehiago ere egiteko. Orduan, kamikaze jokaldia bada, emaitza txarren hori dagoeneko provokatzeko modu bat badelako. Eta aukera izpi bat baldin badago horri buelta eman, eta nolabaiteko freno bat jarri, eta gizartea nolabait ahaldundu edo kontzientzia aktibatu, orain egin jokaldia hori, ez? Orduan, interesgarria da nolabait sortu denez, udagiroa, hau eta beste, pentsa, 36an ze udagiro ongo zen, eta gure etxean beti esan izan da, lasai, reketeak entzuten dira tiro batzuk eta hau eta beste Tolosaldean, baina etxeko, lasai, hau 2 astetan bukatu da. Lasai, kanpaina hau uztaila bukatu da. Ez, jaun Andreok, hau zoritxarrez hasi besterik ez delakoen eta akaso historia errepikatzeko arrisku handiaren aurren gaude, ez? Beraz, interesgarra iruditu zait, Maiderren hausnarketa igande gauekoa, barkamena eskatu behar diot ez duelako nekoa tarterik izan irakurtzeko, baina titularrean harrapatu nion eta orain pixka bat berriketan aritu garela harrapatu diot, ez? Euskal Herria Bilduk homologazio ariketa bat egin du, lortu du, ariketa egondu da estatu mailatik, ez? Eta gora eta bera, homologazio hori bertan bera botatzeko saiakera izan da. Ez da ondo atera, hemen, estatuan bai ordea, eta gorakada urdin hori horrela atera zaie, aldiz hemen,
Eta Kataluniako emaitzak ere neurtzekoak dira, Hemen beste kolore batekoa delako mapa. Beraz, homologazio horrek aukera ematen dio EH Bilduri jokalde honetan parte hartzeko eta sendotzeko aldiz, eta honekin bukatzen dut. Eusko Alderdi Jeltzaleko Aitor Esteban agerraldia oso interesgarria izan da aste honetan. Bakarrik, nola zen meme hori John Travoltarena, horrela ateratzen dela Pulp Fiction pelikulak, eta holaxe ez, prentsaren aurren atea, eta ez du ulertzen. Sánchezen jokaldi hau, eta noski ulertzen dutela, baina hau Eusko Alderdi Jeltzaleari torpedoa da, aipatu duzuen bezalaxe, estatuan kolpea emateko prest dauden horiekin adostuko duzue Gipuzkoako gobernu berria, edo behintzat gobernu berria ateratzeko Gipuzkoako parlamentuan, eta honekin bai bukatzen duela. Parlamentuak dira, Gipuzkoa, Bizkaia eta Araba, parlamentuak dira. Eta adi, urtebete gehatzen delako legebiltzarreko hauteskundetarako. Berez, udan izan behar luketen, nire aurre ikuspena da, horiek ere aurreratu ingo diala. Besterik ez baldin bada, Europako hauteskundeekin bat egiteko. Baina EAJ, denak, egia esan denak aizian partida jokatzen udal eta foru hauteskundeetan, beste zelai horietan jokatzeari begira. Aizu, eta hori atera dela, hautagain bat etorri zaizu burura, zen nik konturatu eta inguruan ere. Eta autonomikak egon ezkero ze hautagai izango lirake, zegia da, bapatean dena arrapaladan datorrela. Eta ez dakit nik pentsatzen nahi ez, Beatriz Artolazabal bat bazela, ez? Nola pixuzko zera bat, baina Gasteizen hartutako. Beatrizek hartu duen zartakoarekin, baina gauzak ikustek, akaso oraindik ere alkate izan daiteke, naiz eta laugarren geratu, nik edozein gauza gerta daiteke politikan. PSek eskatuko diola Gasteiz Gipuzkoaren truke. Baina ikusten duzu esate baterako hurrengo autonomiketan hautagai guztiak esate baterako emakumezkoan izatea? Ez da gertatuko. Espero dut. Nik ikuste dutena da, Maialen Gipuzkoako aldun nagusi izendatzen badute azkenean, beste ez badute izendatzen, Maialen izan daiteke berriz ere lehendakari gai. Baina beste alderdietan, nahi gustatuko ditzaidake. Uste dut, beti esaten dugu, emakume izatea ez da ezerren bermea, ez badia politika feministak egiten. Ez nion ez zentzu horretan, baina bai suposatzen du, beste arlo batean ere batalla bat irabazi izana, ez? Osea, izugarri kostatzen zaie aldaketa, izugarri kostatzen zaien sistemak dira alderdiak, eta alderdi horiek behartuta egite dituzte aldaketak, eta bueno, oraingo hauteskundeetan hautagai asko emakumezkoa izatea bada irabazitako batalla txikia. Eta nik uste dut, badira batalla txikiak, baina gero ikuste dezunean hauteskunde gauean Ortuzar hitz egiten Eider Mendoza ondoan, eta Eider Mendoza isilik eta Ortuzar bere hitzak esanez, esaten duzu, bai, emakumeak aurkeztu bai, baina hori da politika feminista bat egitea. Osea, emakume ondoan, baina isilik. Azken finean, oinarrian, eta antzeko zerbait gertatzen da alderdi guztietan. Horregatik esaten dut, badala irabazitako zerbait, osea, berez, haiek, ekinik egin digun galdera, haiek bere buruai egiten dietenean, hurrengo hauteskundeetara begira irudikatu dezakezu zein izan daiteken hautagai, eta haiei gizonak etortzen zaizki. Osea, bere burua behartu egin behar dute, baliteke oraingoan emakumezko bat izan beharra. Baina beraiek ere, ni harrituta nago, esate baterako nola EH Bildun ateratzen ari dian personalidade berriak medioetan, pixka bat fokura prestatzen, ulertze detenagatik, eta horietako inorrez den emakumea. Orduan, ez da bakarrik hauteskundeak etortzen dianen, hauteskundea datoz, zein jarriko dugu hautagai, izona bakarriko kurritzen zaizkigu, ez, proiekzio bat egon behar da, eta lehenago ere herritarrik ezagutu behar dituzte. Urtebeteren faltan, nik ez dut ikusten alderdietan olako proiekziorik emakume hautagaiarena. Horre lanketa bat egiten ari danik. Herrietan egin dena, Errenterian egin dana, Lasarten egin dana, bazoaz proiektatzen alkategai bat. Bai, ze gero gertatzen dira, esate baterako aste honetan bertan gertatu dena. Nahi dut, naiz eta hautagai, kanpainan aparatuetan gizonak izaten segitzen duten nagusi, Jaurlaritzan
esekutibetan gizonek agintzen segitzen dute, eta horren ondorietako edo isla larrietako bat bada Gasteizko biktimarekin gertatu dena, eta horri buruz egindako irakurketa, bai Jaurlaritzatik, eta baita polizia aparatuetatik ere, esan nahi dut, jokabidea, kasuei jarraipena egiteko modua, Erkorekak nola justifikatu du hori dena? Terrible, Erkorekaren justifikazio hori laguntza behar bezain beste etzun eskatu orduan zaila da zaintzea. Hori, nire ustez horrek dimisio zuzena eskatzen du, benetan baino hitz guztiekin. Horrelako kargu politiko batek hori esatea da dimisioa. Eta gutxienez oso larria iruditzen zait. Baina ez zaio iruditzen hain larria jende gehiengoari. Gehienari, esatik azkenean berriz ere biktimaren gainean jartzen da ardura. Esaten dutena da, eskaini zitzaion eskura ditugun baliabide guztiak, eta beak esan zuen, ez maite zuela eta berriz ere saiatu nahi zuela. Eta hori behin eta berriz errepikatzen den egoera bat da, tamalez ez, indarkeria matxista kasutan, hori behin eta berriz, baina behar bada baliabideak ez dira aski, persona horrek ez badu gaitasunik ikusteko zein den arriskua eta hortik alde egin behar duela, da, ez zaiolako nahiko baliabiderik jarri hori ulerrarazteko, hori ere. Baina mezu hori behin eta berriz ere kulpa emakumeari ez zulako irmo esan, ez da? Eta Mirenek baliabideak aipatu ditula, askotan lotze ditugu indarkeria matxista kasuak bide judizialarekin eta askotan babes polizialarekin, eta babes hori instituzioetatik etorri beharko lukeena, ez da bakarrik ez bateko ez besteko, ez Erkoreka da, segurtasun sailburua, baina aparte lehendakari ordea da. Orduan, hori berak hori esatea, esan behar den... Nora hola iten dezun, lehendakari ordea. Adi. Gauza garrantzitsu esatera dihoa. Batetik, ze ardura dakan Euskal Sistema Polizialaren kudeaketa, kasu hontako kudeaketa txarrari dagokionez bat, eta horrek adierazi beharko luke edo egin beharko litzateke barne azterketa bat nola osatuta dauden protokoloak eta nola dauden prestatuta, zu posible duzu ez urruntze agindua buskatu eta hala ere eduki buska bat zerbait gertatze baten bada, ez? Osea, horrelako gauza posible dira, baina aparte, babesaz ari ganen, aiga gizarte zerbitzuetaz hitz egiten, aiga arreta psikologikoaz hitz egiten, aiga akonpainamenduez hitz egiten, alduntze eskoletara bideratzeko aukera posibleaz hitz egiten, orduan, 1000 modu daude indarkeria matxistari aurre egiteko. Ez da bakarrik poliziala, ez da bakarrik punitibista, ez da bakarrik kartzelan pasatzea 30 urte, eta hau da, bai da bai legearekin gertatu da historia guztia, ez? Baina hori dena jarri behar da erasotuaren esku edo jarri behar da herritarron esku. Eta ez da egin, eta gaina holako gauzak esaten baitu, eske da dimenditzeko moduan hori esaten nuen, ez? Osea, indarkeria matxista jasaten duten persona edo emakume askok atzera egiten dute, bere salaketan eta horrela, atzera egiten dute, beste gauza batzuen artean, bizitzeko lain ez daukalako. Orduan, esaten du, esken esaten baldin badut urruntze agindu bat eta ez da gizar, atera behar dut nire bizi modua eta nire seme alabena bakarrik eta horrela, eta orduan, barkatu, medio gehiago jarri beharko dira. Atxeten gastatu beharrean, zerbatik ez dugu gastatzen. Zerbatik ez dugu gastatzen. Hori, miren, atea, hau ze izan da? Horrela, momentu batzutan ere... Pakea. Nik esan behar nizun, begira, hor ere desberdintasuna, zu pakea eta nahi zuzenean horrela ateratzen zaiz horrelako kasuetan. Oso asarre jartzen naizela, baina badakidan ez asarreak ez didala onik egiten, ere buruan onerako eskatzen dut asarratu gabe, horrela goxo esaten dudanean baliabide gehiago behar direla, dala, emakume asko sentitzen direla oso bakarrik. Gizarteak ez diela behar bezalako babesa eta baliabiderik ematen egoera zaila hori bizia izateko. Ez diete babesa ematen. Hor zentratuko dut ez beharrekoa baizik eta ez da babesa ere. Ekina bukatzeko nekin? Bai ez, umore pixka bat ez dakite. Eske ni tristeari nintzen jartzen, ja. Ni aserre. Usten diazu ekil pixka sartzen? Bai, baina itxoin, bota.
Bota, ekilea nahi dezu, Bai, superekil nahi dezu, bale. mesedez. Eske, orain umorea esan dula gogoratu naiz. Imaginatu ezazue inguru giroa izan daitekena uztailaren 23an herri pilo batetako festak. Eta lagun bateak lenguan, badakizue, atera zanean Sánchezena, sutan sare guztiak, eta bapatean mezu bat jasotzen dut, bai. Eta 24an esnatu, eta Santiago Abascal Espainiako lehendakari orde bada, zerk kenduko digu biharamun hori? Ez dago drogarik, hori kenduko digunik, eta esan hon, to. Eta droga eta ni lotzen duzu? Bai, droga, eta bapatean esan dut, droga, Manu Txau, eta bai, ekil doktorea. Eta aktualitate azido honetan, pentsatuko duzu zeri buruz hasiko gara hizketan Manu Txau, Euskal Herrera itzuliko dela eta desagertua Arrasaten agertuko da. Hori bai albistea eta aitzakia gutxi falta zaigulako, Donostiako Piratek Zurriolan eskaini zuten super makro kontzertu horretako irudiak berreskuratzeko. Pase lo que pase, sea lo que sea. Próxima estación, Esperanza. Próxima estación, Esperanza. Se fue Salamanca. Izan ere, izue, itxaropena beharko dugu bai, ze bestela, ez dakit nola ekingo diogun, datorren ustezko oporraldeari, agur, kazetarion oporraldeari eskerrik asko Sánchez jauna. Seré breve y trataré también de ser muy... Los comicios se celebrarán el domingo 23 de julio, de acuerdo con los plazos que establece... Eta pentsatuko duzu, oporraldia izorratzea izan ote da helburua, eskuin muturra geldiarazi, eta akaso uztailaren 23an data hau ezarrita 18 de julio batekin nahi izan du gure Sánchez presidenteak? Edo nola ere, bazan egiten, kanpaina noiz den hastekoa. ¡Gora San Fermín! Bai, baina horrela ez dakit ez dauka halako emoziorik. Zer behar du, benetan gure herriak? Badakizue zer behar du Euskadik? ¡Gora San Fermín! Eta kitxo! Analisiari tarte bat egitea ere bada helburua tarte honetan egiten dugun ez dakit gauza bizarro hau. Sare sozialetan ikerketan arituta, zer kristo gertatzen ari ote da Espainiar estatuan? Zer nolako eragina izango du Euskal Herrian? Eta Katalunian, zer nolako geroa datorkigu hauteskunde kanpainako emaitza urdin horiek ikusita. Argi, mapak beti engainatzen duelako, baina datorrenaren nolabaiteko aztarna aurreratzen digu eta horrek beldur pixka bat ematen digu. Sare sozialetan ikus daiteke bat baina gehiago kezkatuta egon badagoela. Isabel Díaz Ayuso, querida, afirmó en la Asamblea de Madrid que el cambio climático, pues nada, esos son ciclos. Y que por tanto, pues no se puede ir contra la evidencia científica, que como son ciclos, pues proponía una medida, atención, que es llevar la naturaleza y salud a todos los vecinos y a familias. Y que lo íbamos a hacer, pues de esta manera. Tú en tu piso ratonera de 35 metros cuadrados interior, pues te anima a que pongas una planta por balcón. Fíjate, resuelto. Activista por el cambio climático. Pero ezaguna izan delako Ayuso andere eskuindarrak egindako proposamena aldaketa klimatikoari aurre egiteko, jarri ezazu lorontzi bat eta barruan landare bat ezakigu plastikozkoa ala egitazkoa den proposatutakoa. Baina, aizue, bozkatzaileek benetan baote dakite ze bozkatzen duten. Luego da igual, pero luego da exactamente igual. Ven esta gilipollez de las plantas o otras muchas, o lo que dijo el otro día con un canutazo que fue como, mira, da igual, que le hicieron una pregunta claro. y dijo, mira, da igual, es que no me molesto ni en contestarte. Es como, que no eres una colega de mi sobrino, tío. Izan ere, ikusi besterik ez, azenolako estilo zarraplasteroa daramaten hainbatek, eta sare sozialetan bakarrik ez kanpainan ofizialki ala aritu dira. Eres una representante pública, pero la peña, o la peña despolitizada, o cierto tipo de peña, ve esto y dice, me siento conectado, eres como yo. Como diría mi abuela, un genario en el balcón. Eres demasiado humana.
akaso, bai, gehiagizkoa ez da, gizakiegiak izango ote gara, eskuin muturrarekin bat egiten ez dugun guztiok tira. Aktualitateari begira jarrita, eskerrak, aste honetan behintzat, bestelako albisterik izan dugun, eta jabetu edo behintzat kosmoseko irudi batzuk ikusteko aukera izan, besteak beste, badirela izar batzuk, badirela planeta batzuk, eta gu geu ere unibertsoaren parte garela, materiaren parte, energia, tira, isilduko naiz, ni nire honi ere ez dakita aguantatzen ote naizen, aste arraro honetan, baina izue, zu eta gar, hortxe, izango ditugu, betirako, eta gure zorionerako. Izarra lurretik 26 argi urtetara dagoen nano gorri bada, eta bere gainazal temperatura 3000 gradu zentigrado ingurukoa da. Garri izan da izarrarentzat aukeratutako izena, gori-gori dagoen gasezko bola baita. Exoplaneta berriz superlur bero bada, eta izarraren inguruan duen biraketa oso hurbil eta azkarra da. Planetak egun eta erdien soilik osatzen du bira. Orbita txiki horrek 430 gradu zentigrado inguruko oreka temperaturara darama. Temperatura horrek exoplaneta bizigarri izatea ekiditen du, eta hortik beretzat proposatutako izena, su. Oro har astronomian oso ohikoa den lan egiteko moduaz ere hitz egiten duen euskal esamolde indartsua ere bada, su eta gar. Hauteskundeak eta postrerako hauteskunde pixo bat gehiago. Maiatzako 28 ondo esan duen bezala Maiderrek, oraindik inungo analizirik egiteko denborarik izan gabe, oraindik ajearekin, biharamunarekin, hauteskundeak berriz ere. Baina atzera egingo dugu maiatzako 28an. Jeni, kalean ibili zinen, hautesleku horietan ibili zinen, da denetarik, ez da? Zelan ez, nik kalien, zea raro ez da? Zea raro. Nola ez, bai, Bilboko kalietara urbilduna, igandien, ze antza jentiek ez ban jakin hauteskundik zirela, eta nik hauteskundetan murgildu nahi zen dutzoien, ez da? Orduen, araju nintzen galderatzu batzuk eitzen, eta zelan ez, jakin nahi neban, ia hauteskunde hauetan ze alderdik eukideuen presentzia gehizen. Ze alderdi politiko izan da gehien entzun duzuna 2023ko hauteskunde hauetan? EH Bildu. Uste dut EH Bildu. Ba, edo Euskal Herria Bildu edo EJPNV, hemen Euskadin. Ez dakit, EH Bildu? PP. PSOE. Egia esan da, edabideak ez ditut asko entzun, baina nik uste dut PSOE igual. Gehien, el PNV, evidentemente. Nik EJPNV da gehien entzutena, bai. PNV. Bastaket. Bota PNV, PNV, EH Bildu, PSE eta Alderdi Popularra. EH Bildu. Ba, nik uste dut PNV, PSOE eta EH Bildu. Eta, bueno, Vox ere entzun dugu, Vox. Vox eta PP igual. Batez ere EH Bilduari buruz, bai? Egia esan da, ideiaik ez deko telebistarik, ez dute irrati askotan entzuten, así que zentzu horretan nahiko librea naiz. Eta kitxo! Ba hori, ez dakite porra bat inbigen duen igual bideoa jarri baina harina, hoi asesatzen zen. Porra egitea ondo legoke, baina egia da, esaten aiziela, ostra, egia da, zatik normalean alderdi bakoitza bere burua hitz egiten du, bere burua saldu behar du, baina kanpaina honetan EAJ izaten dela tarte gehiena duena hauteskunde tarte komerzialetan eta horrela, etengabe hitz egin du EH Bilduz, beraz, EH Bilduk zegokion tartea baino gehiago izan du, ez? Kanpainan baliteke horrek eragina izana. Ez dakit ikusitze baiko zuen bideoa, baina nik dekot bideo gogokoen bat, aburtok, esaten deu, Bildu. Ez dakit ikusitze baiko zuen, baina ezke kristona da. Bere subkonstientia bai, badaki Bilduri buruz nahi balain berba. Ez dakit igual, ikusitzeko hori da. Nik ez dut ikusi bideo hori, ez dut ikusi, baina bai egon du dira oso obsesionatuak. Ez duzu ikusi? Baina bai egon dira, guri behar bada ez zaizkigu hainbeste iritsi Bizkaiko hautagaien
Gipuzkoan bizi garen ez, agian Bilbokoa eta ez dugu hainbeste ikusi, baina bai egondu dira. Twitter Bizkaia, Twitter Gipuzkoa. Oso obsesionatuta egon dira. Twitter box, eta ze gehiago jeni, ze hemen hasten bagea. Esaten egon garena, hementze ikusi dozu moduen EH Bilduk presentzia asko eduki deu, edo behintzet euren artien ados jarri die EH Bildu esateko. Alan dabe, beste gauza batzutan ez die askorik ados jartzen, eta galdetzen dotzaten jenia non entzun da bezan hauteskundien inguruen berbetan edo alderdizek, ez dakit eure be, konturatzen diren zer da bizen esaten. Non entzun duzu jendea hauteskunde edo alderdi politiko ezizketan, zein gurutan? Bueno, ETV, telebistan, ez? Ez, sare sozialetan ez da hitz egiten horretaz. Nik sare sozialetan normalin. Erra! Eta, kalen ez dute inbeste entzun, tabernetan. Plazan edo... Erra irua. Ez da, izketan ez dut horreri buruz egiten. Kalean, gure lagunekin artean, igual Instagramen edo eta telebistan bai. Ez ditute holan zeik ikusten, así que... Gora Euskadi askatuta! Batzuk sare sozialetan, beste batzuk ezetz, beste batzuk kalien ezebez, beste batzuk taberna eta plazatan. Gora Euskadi askatuta. Gora Euskadi askatuta. Hementz ez dakit nok esaten dagoen egizen, nok ez, non bizi da bakoitza, hementzetan dien dana Euskal Herrien bizi ginela, baina... Bai, garai batez Gora Euskadi askatuta zen aldarrikapen, ez, gerra oiu bat, baina gaur egun Euskadi, ez, autonomia zearekin lotzen Araba, Bizkaia eta Gipuzkoa bakarrik, esan edot argiz. Berez ez da hola. Ez, berez ez, baina gaur egun Euskal Herria askatuta da Gora Euskadi. Bai, bere ganatu egin zuten. Bere ganatu egin zuten, berez Euskadi etzan autonomia, erkidegoa. Bai, erkidego autonomikoari Euskadi izena jartzearekin, lehendakari, Urkullu bere burua Euskadiko lehendakari bakartzat dauka. Orduan Euskal Herrian non geratzen da, ez? Horregatik da. Baina egia da, zu mugitzen zen giroanen arabera. Nik eduki ditut gare batzuek politika gehiago bizi nuena beste batzuek baino, eta politika asko bizi nuenean entzuten nuen politika hitz egiten toki guztietan. Gehienetan nimitzan, izketan ari zena. Ez hori bakarrik, adinaren arabera ere eragina edukiko du, segura, eta precisamente horregatik eta hori alderdi politikoi badakitelako, beraien komunikatzeko modua ere aldatzen doa, ez? Oain kasi ez egoen zuten kaletako megafonia, kotxe megafonia hori. Bueno. Egin behar pasu gaitzik, zen nik entzuta nire kaletik ez dakit nire kalie bastakit alderdi guztizek nahi bien pasa, edo jente asko bizi da, eta orden bot esker. Hori nik uste, horrein dikan kotxea zaukatela COVID garaikoa megafoniakin pasatzen zirena eta etekina eta bertzioa. Bueno, kanpaina honetan edo nolare bizikleta martxak ere izan dira, Ze egia da, zorionez, oinezkoentzako gero eta bide gehiago dago, orduan zuk nahi baldin baduzu plazatik pasa, toki askotan ez zu furgonetarekin pasa, orduan, bizikleta zer ibili dira batzuk. Bueno, Jenny, eske barkatu egonazeki behitzuten, ze berriro aburtu tordaten burura, eta bera bizikletaz jauz izanien da, barkatu, eske. Ez dakiz erdekotan horregaz pertsoniogaz. Sentitzen ez, baina nik horri ikusten, zeo zer dagoela. Segi, Jenny. Aburtu in love. Aburtu edo basurtu. Hori beste kapitulu bat erak izan bitela. Bai, galdetu notzen ia zelan ez, nondik informetan ziren, ze, karo, arritxute gelditu nintzen zelan batzuk kalien entzuten bien, beste batzuk kalien ez, beste batzuk sare sozialetan bai, beste batzuk ez, orduan, nondik interesariek hauteskunde hauetaz? Bueno, interneten edo alderdi horren programa politikoa irakurtzen edo, bebai joaten mitin batera. Familiatik. Zaiatu nazi irakurtzen, baina badakit denbora guztian dauze mentirak esaten eta ez naz fidatzen, beraz, familia kontatu egitena, eta hori. Familiaren bidez bai. Telebistan edo irratian. Telebistan gehien bat. Aita eta ama. Egia esan da, etorri zaizkitea da hori programetatik eta... Ni azken nire komunikabide normaletatik, gero lagunekin zoze hartzen eta ez da bai jozu edo alkar iritzisek edo banatzen doz, baina normalien bai. Kaletik edo gurasotatik eta telebistan.
Nik dekodaz nire ideia propioak eta gero entrevistak be ikusi dodazi telebizioan. Baina nire ideia badekotez. Egunkarietan, interneten eta telebistan. Leku guztetatik. Ez gara informatu. Pues, bueno, nire kasuan bebai, militantzaren inguruan, batez ere, bai, sare sozialetan bebai, baina batez ere hori kalietan, kanpainetan, auzoetan, bai. Eta esan inbidot, zehantze bertan urten dau. Azken aurreko hau esan duguna militantzian enteraten dana, Brasildarra da, euskeraz behitzu ze ondo egiten duen da, nirizki galdetu inbirezuntzen, baina, karo esan ni atzerrikoa naz talda. Nongoa zaela, atzerrikoa, baina nongoa da. Brasildarra naz, nik hemen non hori eskatu notzen botoa moteko eta mosten bere botoa da hona tornaz EH Bildu boskatzen. Dani, bale, eta galitu nintzen pentsetan, batzuk ez da boskatzen, beste batzuk zurizizten dabe, eta hau Brasildarra, venga. Eta garrantzitsuna, Brasildarra hain denbora gutxi eman, eta euskeraz fin-fin. Da beste batzuk orain dikan ez dute kaixo horik ere esaten. Eta esatezten barkatu nire euskeria gaitzen da ni. Esate ez du hizkuntza batek ez dutela agurtzen. Venga, hizkuntzan gatik utziko dut orain. Tatzen gehiago dakartzu, Jenny, bota. Bueno, lehen ez dugu inporrarik, baina oingoan porratzuet. Porra txikitzuet. Ze oingo urrengo galderie izen da, ia ze alderdi ez dozun nahi garaie urtetie foru hauteskundetan. Da nahi do jakin ze alderdi uste dozuek jente gehien esaten duena. Vox. Seguro, zauz? Zalantzia da. Ez aurkezten da? Itxoin. Ez badago hautatu daitezken zerrenden artean, jendeak ez du aipatuko. Nik uste jendeak ez du hainbesteko irakurtzen. Aratago joan behar dela, foru, udal, igual du. Nik uste desango dutela Vox edo Alderdi Popularra. Nik bai. Bitako bat. Euskera, aidegia hitz egiten euskeraz dakien personat ez da? Vox edo Alderdi Popularra esango nuke nik. Eta bestela, indezu nik ez da... Ez que ni jenti dakit topetan, Non egin dezu, Algortan edo... Bilbo, Vox esango nuke. Izan daiteke. Vox, eta beste zerbait esate baino baute da, vamos, Dianan jo ezula. Esan gotzut gauza bat. Esan gotzut gauza bat, ni visionaria bat naz. Eta... Gezurra. Ikus entzule maitaleok, visionaria bat naz. Nik hau galderi neban, domekan, igandien, eta Pedro Sánchezek esan ban, esan dakoa urrengo gunean, orduen. Nik sosek aitzik galdetu neban hau. Baina, bueno, ikusko gu, ia zein dan gitzien guztetan jaken alderdize jentieri. Bilbon bitzet? Vox. Vox, ni de broma, no, Vox nada, cero. Bai, Vox, ibidez. Vox, edo PNV. PP edo Vox. Inoz bez, Voxek noski ezet, eta ez Alderdi Popularrak, ez Alderdi Sozialistak. Inoiz ez estremuak, hori ez. Bostaket, inondik inora, esan izango Vox, baina izango da PNV. Eta ez dut nahi, baina bueno. Vox, bai, biak uste dugu. Jotak ez gustatzen, baina badakit boterea daukala. Bueno, daude pilo bat, ezta? Euskal Herrian, bizi garen ez PNV adibidez, eta PNV, PP, Vox, azken finean daude gauza bera edo norabide berean, ezta? Doaz, orduan, impresentableak. Vox edo PP edo relakoak. Eta, eski, Vox edo PP eta ikusi dozuen lez, berak ez boto nula amondeu, baina Vox eta PP ez duz nahi, bintzet, gauza, zozer, klaru deko. Hombre, hori ikusita hauteskunde hauetan gertatu da mapa, nik uste Galiako herrixka hori, inoiz baina argia geratu da, ez da, reflejo hori, estatu guzti hartu eta Katalunia aldea kolore batean, Euskal Herritxua, Euskal Herria, eta estatu guztiaren kolorea bakarrik ikusita. Miren, bukatzeko zer duzu? Hauteskundeak, aldaketa, ez da gizte, eta Hondarribitarra naizen aldetik, bai estatu dezaket Hondarribian aldaketa eman egin dela, eta oso pozik nagola. Ez dela izango nik nahi deten abiadura, nik nahi deten norabidean, argitasunakin eta ez da gizte, baina aurten, Hondarribian, alardeari, Jaizkibel konpainiari, alkateak harrera egingo diola bermatuta dago.
Ni gehiago nahiko nuke aurten dagoeneko alarde publikoa eta mistoa izatea. Beharra da ez da aurten izango, baina aldaketa eman da eta bazen garaia. Aldaketa eman da, hori izango da Mirelen titularra, alardea, bai, harrera, udaletxean, merezi duten bezala. Titulartxo batekin agurtu nahi duzuan, askak? Maider. Enazuela utziko juten, ez? Osa, datorren hastian berriz gai berdinak ergo ditugula, perfecto. Eta 22an, ojo, nora zoaz oporreta? Orduako pentsatzen dut, hauteslekuak izterako egon naizela Marsellan eta ni joa Italira, osea. Eta ojo, 23a kolpez kolperen emisio ordua ere bada, beraz. Eta nire galdera da, maila tokatzen bazaizu? Entzun dut irratian. Ordainduta izan behar duzu. Informatu naiz eta badaukat. Dirudienez, bilatzailean gauzari bilatuen egun hauetan hoixe da. Bai. Tokatu ezkero nola esan duko egin dezakez. Nik badakit. Hiritar eredugarriak. Iturri batzutatik jakin dut, atzo, igo zirela, bidai agentzietan eta lan egiten duen jendeak, igo ziren atzo eskariak oporretara joateko reservak ez. Lehenago izan bartzala, baina gero batzuk esatezun ez, boen atera eta ostean. En fin, truko guztiak eginak. Ni azkarrenik zehose aurre ikusten nun eta... Maiderrek bazekin eta esan duen bezala, hauteskunde zalea bai, baina tuntuna ez. Beraz oporretan joango da. Kuadrilla, esan genuen, hauteskunde ostean izango dugu denbora analizirako gezurra. Zeleste hauteskunde datoz, eta gero esan dugu, gero datozte besteak eta urrungoan besteak, eta iruditzen zait, pertsa batean sartu gorela, hauteskundeak forever. 23an zera, zergatik saninazio bueltarako erreferendum bat, ez? Behin jarri ezkero, denak martxan, hautez eskolak prest, eskolak itxita daude, prestatutako botokutsak bere tokian utzita, ez? Bueno, en fin, zaindu. Ja, bale, nahikoa deu. Zaindu neskak, ondo izan aste guztia, eta zuei, datorren astean, hauteskundeak sorpresa.